Nekazaritzan aitaguriak ondasuna zuan galdu, eta arduen merkataritzan gero ederki ugaldu. Demonioak baldu, infernura bigaldu. Inor denbora zikuan, olabirritan gure aitaren honrak ondatu zitun. Nire guraso biak ziraden jaio Bizkaiko lurrian, aragoiera asaldu ziran gure amaren urrian. Zaragoza zarrian, ezain leku txarrian. Euskal Herritik kanpuan, hango jendia, ez det egingo laudatu nire kantuan. 16 urte nintuenean, gerrara ziraten deitu, Carlosen kontra kristianuak soldaun ninduten esleitu. Proklama batzuk leitu, patu txarrak bete ditu. Nik zer egin bihar nuan, onela eman nintuen pauso, triste batzuk infernuan. Ola ikusi nuan lehenengoz, arbasuen sorterria. Fueroren kontra, isuri nuan, nire odolan erdian. Ni ez nintzan erbia, ni ez nintzan zerria. Ongi nintzaden portatu, presionoro, eroritare, nahi ez ninduten urkatu. Gerra bukatu nire etxera, aguru nintzan abiatu. Bular honetan pozaren pozez, bihotza etzan kabitu. Nik ez nuan aditu, gerrak atera ditu. Mila bidegabe ilun, gurazo bion, azternik ere ez nuan bilatu inun.